Nafarroako gobernuak administrazioan euskararen erabilera arautzen duen dekretua onartu zuen atzo. Onartutako proposamena ez da hasiera batean gobernuak aurkeztutakoa zehatz-mehatz. Nafarroako kontseiluak egindako txostena kontuan hartu eta zenbait aldaketa egin baitiote. Herritarrekiko eta erakundeekiko harremanetako kontseilari den Ana Oiok adierazi duenez, Nafarroako kontseiluak ontzat hartu zuen dekretuaren gehiengoa, 51 artikuluetatik 34 osorik onartu zituela nabarmendu du. Hortaz, aldaketa partzialak baino ez dira txertatu. Oioren esanetan, herritarrek administrazioarekin euskaraz aritzeko duten eskubideari erantzuten dio dekretuak. Ildo horretan, herritarrek euskarazko arreta jasotzeko duten eskubidea bermatzeaz gain, administrazioko langileek hartuta dituzten eskubideak ere ziurtatzen dituela gaineratu du. Gaurko bilkuran Nafarroako administrazio publikoetan euskararen erabilera arautzen duen foru dekretuak onartu dugu. Dekretuak gure ustez aurrera egitea ahalbidetzen du administrazioak hiritar euskaldunei euskarazko arreta eskaintzean. Halere, dekretua Nafarroako euskararen legeari jarraiki eginda. Hori dela eta Nafarroaren zonifikazioa aintzat hartu da eta ondorioz hiru eremuek ez diete modu berean erantzungo herritarren eskubideei. Nafarroako errealitate soziolinguistikoa ere oinarritzat hartu dutela nabarmendu du Oiok. Horiek horrela, zonalde euskaldunean ofizialtasunak euskarari ematen dion estatusetik eratortzen diren eskubideak bermatzen dituela esan du. Zonalde mistuan, herritarrek administrazioarekin duten harremanetan zein hizkuntza erabili nahi duten aukeratzeko eskubidea bermatzen duela dio. Eta zonalde ez euskaldunari dagokionez berriz, administrazioarekin euskaraz aritzeko eskubideari erantzun positibo bat emateko administrazioaren jarduera egokitu nahi duela dekretuak azaldu du Oiok. Eta funtsezko helburuak esaten duela eremu euskaldunean ahalbidetzea bi hizkuntza ofizialetako edozein erabil daitezen lan hizkuntza moduan Nafarroako administrazio publikoetan eta eremu mistoan eta eremu ez euskaldunean gauzagarri egitea herritarrek duten eskubidea euskaraz nahi gaztelaniaz zuzentzeko Nafarroako administrazio publikoengana. Gobernuaren ustetan aurrera egitea ahalbidetzen duen dekretua, hala eskatzen duen gizarte Nafarroaren parte garrantzitsu bati erantzuna emateko. Berehalako erreakzioak eragin ditu dekretuaren onarpenak. Alde batetik, oposizioak estu hartu du gobernua, inposizioa dela esanez. Izan ere, Alderdi Popularreko Ana Beltranek adierazi du Nafarroako errealitate soziolinguistikoarekin bat egiten ez duela dekretuak. Bestetik, urriaren amaieran dagoeneko Nafarroaren euskararen lege berria aztertzeko batzordea abian jarri zuen euskararen gizarte erakundeen kontseiluak. Euskara Nafarroa osoan ofizial egingo duen lege proposamen bat aurkeztu nahi dute. Izan ere, egungo legeak euskaldunganako bereizkeria inposatzen duela salatzen dute. Euskaldunak gizarte bazterkeriara kondenatzen dituena. Hortaz, herritarren hizkuntza eskubide berdinak aitortzeko lanean ari direla adierazi dute. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zu. Euskaraz bizi nahi